Mozambique, gerra bukatu zenezkero, obera dihoa. Oaindik ikaragarrizko lana dago, jondiko sobian dago, baina azpiegituratan, osasunean, hezkuntzan, inkluso gobernazioan o gobernuaren efikazian, obera dihoan herrialdea da. Guaz eginean Marrupan, Mozambiken. Marrupa dago Niassako provintzia. Niassako provintzia dira, 15 distrito bakotxa gutxu gara bera Euskal Herrin tamainakoa. Bai? Bueno. Pues gara hiertan, 15 bitan bakarrik zeon medikua. 3 bakarrik zeon batxilergoko eskola bat. Oain denetan bada gutxinez, batxilergoko eskola bat. Telefonoik inunetzen, oain distrito danetan, antena behintzat badago. Gutxi hobetu dena denbora honetan da nekazaritza. Eta gutxi hobetu da, ez delako baterin bertitu. Marrupan, azkenek urtetan, egin da ospital berri bat, ja, $5 milioi. Egin da batxilergoko eskola berri bat, $2 milioi. Niassa guztien ureztapen sistema bat ez da ere eki. Berdun, nekazaritza, da pixkat atzera gelditzen nahi dena, ba ez delako oso lan gutxi egiten nahi delako. Gu beti atxuga garapen ekonomikoan, bere garaen bide mordoskain genuen, mikroenpresakin ere aritxu ginean, oain jara bat nekazaritzen zentratuta gude, ba, nola esan nuke, oso ondo funtzionatzen den formula bat badaukagu ja, orduan, oain asmoa da formula zabaldu, jende gehiago horren gana iristea, eta ja antiguetate pixka hartu dutenekin teknikatan sakontzea.